cada tema de los 74 que hay aquí, cada uno tiene su propio proyecto, ¿no? Un homenaje que nosotros hacemos a la mujer en su faceta de madre. Ez dugu bideorik egiten, baina gustatzen zaigu argazkilaritza bideo aldera eramatea. Siempre nos ha gustado la música negra, rock and roll, rhythm and blues, el blues. Argi geneukan, hasieratik zerbait interneten egin behar genuela. Un homenaje que nosotros hacemos Omenaldi a la bat mujer, da emakumeari, a la mujer en su ama den faceta emakumeari. de madre. Ma, bere alaba enana eta rata txakurra garai makal batean bizi dira, modernitate eta langileen kanporaketa garaian, etorkizunik gabeko garaian. Mak borroka egitea eta aurrera egitea erabakitzen du. Azken finean ama baten istorioa da, eta ama honek nola egiten duen burruka, bere gertukoek bizimodu duina izan dezaten. Maren familia gari arloetatik bizi da, beste hainbat nekazari bezala, trenbidearen eraikuntza handia etorri arte. Trenbidearen arduradunak zuzendari nagusiak El Poderoso eta honen idazkaria dira. El director general es el cerebro villano. Eta bere jarraitzaile idazkaria, haren aginduak betetzen dituen alproja baino ez da, nolabait lana galtzearen beldur da bera ere. Eta gezurrezko horrerakuntza saltzen dien nekazariei. Orduan bizimodua aldatu eta euren lur eremuetan eraiki duten trenbide handiko langile bilakatuko dira. Giro honetan hasiko da Ma, Corazón de Locomotora, La Enana Naranja txotxongilo taldearen hirugarren ikuskizuna, familiari zuzendua. Abia puntua etsipen sentsazio bat da. Hortaz bi aukera daude, etsipen hori onartu edo kontra egin. Guk bigarren aukera hartu eta etsipenari aurre egiten diogu. Hiru aktorek Marta Álvarez, Sandra Fernández Agirre eta Itziar Fraguak abentura honetan Marekin batera doazen txotxongiloak maneiatzen dituzte. Istorioa trenbide handiaren 5 tartetan gertatzen da. Trenbide zati guztiotatik igaro eta bere borrokarako grinaz eta bizigogoz liluratuko ditu gainontzeko pertsonaiak. Eta pertsonaia hauek Marekin bat egingo dute, itxaropena ekartzen dielako, era honetan sindikatu edo aliantza moduko bat osatuko dute sasoi makalei aurre egin ahal izateko. La Enana Naranja taldeak soinu tratamendu zorrotza egin du Ibon Agirreren eskutik. Izan ere, taula gainean izango da soinu arduradun gisa. Berak soinu banda sortuko du instrumentu batzuen bitartez, edo objektu batzuen talken bitartez. Nolabait zinema mutuan egoten zen pianista izan dugu gogoan hau dena sortzeko. Zaldiak taldeak ere hartu du parte montaia honetan, estudioko musika sortuz. Kantu bi egin dituzte, klase sozial bakoitzeko kantu bat sortu dute. Hortaz bata nekazarien iraultzaren edo esklabuen matxinadaren ikuspegitik landu dute. Eta bigarrena, zinema beltza, gangsterrak, Batman eta halakoak gogoan hartuta kutsu ilun hori eman da. Ama baten eta bere ingurukoen borroka bizitza duin baten alde. Ma, Corazón de Locomotora, abenduaren 28an estreinatuko da Kultur Leioa aretoan.